10. urte hurrenetik ona, eztabaida batzuk eta sortu dire. Oinarteko astrane trajektorize ondo egonda, da urte emankorrak izan dire, baina bueno, apurbet etorkizunera begire ikusi da, apurbet berrasmatu inbierdala edo. Orduen egin dire pasadan urtien elkarrizketa batzuk, eta bueno, apurbet diagnostiko moduko bat astra erabiltzen duen jentien artien eta ikusi da korapilo batzu dauzela, korapilo batzuk zuzenin dauz astran funtzionamendu egaz edo muño egaz lotute, eta ikusi da beharrezkoa dela kilometro martxan jartzie astra berrasmatzeko. Sortuan memorizen oinarri zedie, pasan urteko, da 2017ko otsailetik aurrera izien 75 elkarrizketa baino gehiago, bai komunidadeko norbanakoakaz eta hau astra erabiltzen den eragilekaz, eta hortik amaigaien atzezien ondorioak ziren astra berrasmatzeko behar bat dauela argita garbi. Horreri erantzungo dut oin hasiko den laugarren kilometro honek, 3 asanblada honek, eta 6 hilabete izango die astrako etorkizun hurbile eta luzarorako etorkizune erabakitzeko klabiek. Hori dela eta danon komunidadien eta astra geure sentitzen dugun parte hartzea oso garrantzitsu da izango da. Jo, nik uste astra oso garrantzitsu dela da oso gaitasun handiz edokola gauzak aldatzeko. Naiz eta normalizeta dekogun eta gaur egun Gernikeko egunerokotasunean normal joten dugun garaipen bat. Da proiektu bat garaipen bat islatzen da nire ustez. Da herri baten garaipen bat islatzen den proiektu bat eta benetan aurrera begireko tresna eraldatzaile oso garrantzitsu bat izan dela herri honentzat bai norbanako zein eragilentzat. Azkenean hemen dekogu espazizo bat, kriston potentzizekona, eta hemen gauza asko gertatzen dire. Eta gertatzen diren gauza horrek Gernike aldatzeko gaitasunedeki, inkluso mundu aldatzeko.